Nola deskribatuko zenuke zure nerabezaro garaiko emaztea? Izanari kasu gehiago egiten ziren. Errespeto handia eta erropak eskote barik. Pekatu xaten zen, ondo tapata. Con personalidad, con mucha naturalidad. Indartsue gara, danaga azaldugu, aurrera tiretzen dugu eta ez dugu biher inorbez. Zein hitzek laburbilduko luke zure nerabezaroa? Dura, muy dura. Limitata. Divertigarria. Zoriontsu izan. Erronkaz beteta. Divertigarria izan zen. Postasun esango neke. Zure gurasoek berdin tratatzen alzituzten zu eta zure nebarrebak? Ez. Andrak beti bilarrean, haun gaztik izan da. Normalean niri eginkizu gizo demotestie zen. Bastante parecido. Dan hori Uri irurori beti trate izen dozkue berdin. Nolakoak ziren zure garaiko ikasgelak? Kolegizuan neska bakarrik eta uniformiaz. Neska eta mutilek naztute. Berdinek dire. Klase mistak die. Nor zen etzera dirua ekartzea sarturatzen zena? Arizonak. Normalmente aitek. Aitzek. Izek irraten bien dirue euren etxera. Tanto mi aita como mi ama. Zekartzen dabe diru etxera. Emakumeek eta gizonek lan bera egiten zuten? Ez. No, en absoluto. Aitek ez duzkun neskari izten solara joatia. Andrak izaten zirin amaz de casa. Garai hartan oraindik ez. La verdad es que no. Eltzeko biharrak etxeben. Lan berdinek itzen biezen. Gaur egun bai eitzen da biela lan berdine. Abortoa bidezkotzat jotzen alzen? No. Buruti paseu ezen bidanik. Abortua, pekau mortal, konfesaten segizen. Zezen bidezkoa. Bekatute egon. Esan egon ondo ikusitxe. Bai, nire gara izen, esan egon olako arazorik. Abortatxe bidezkoa da. Belaunaldien artean aldaketa handiak egon dira. Aitona eta Amonen garaian, gizonezkoek eta emakumezkoek oso rol desberdinak zituzten, eta nerabezaroa lanarekin lotuta zegoen. Gurasoen garaian aldaketa sozialak hasi ziren eta genero berdintasun handiagoa lortu zen. Gaur egungo gazteek askatasun handiagoa dugu. Genero berdintasunaren gaia presente dago eta aurrera pausuak eman ditugu. Baina jabetzen gara oraindik badugula zer hobetu. Orain gure erronka era bateko genero berdintasuna lortzea da.